Venga, sigue, tiene ya. Claro, ni el que tenga el teléfono ni No está mal, pero teníamos un hambre terrible. Amarrako bizkantzaleek eta gehen 1 kilometara. Eta hor duzu 63 kiloko goga hartuta, agurra eginez, restako dugu, bi mailak edo dira, bana pronto dagoenez, Errodiako nesken txanda hasi da. Oitikera eskaineko plaza, eta errez kabidea erritmo honean, Vamos,
segundu baino ez. Eta ez direla hasi, emanen ekatzitek ari direla. Eta dugu. Eta txistoarekin batera hasi dela ane goleotarra. Eta gorkatu dute baina gorritzat zantetika hasi dira oraindik ere plaza bateko diferentziarekin jarraitzen dute eta lehengoko zalantza bera dugu gai izangote dira erritmoni usteko pasatu izazuela hori da gu desio dizuguna aio besterik gabe lanak esperantza dute orduan besterik gabe, bosgarren pintxo lehiaketako sari banaketari ekingo diogu. Kasu honetan, pintxo originalaren sariak Saski Taberna jaso du, hurbildu daia Saski Tabernako ordezkaria eta sariak Alberto Buscoak emango du. Txaloa, bereien izanez. Hurbildu daitezela mesedez, saria jasotzean. Zorionak berari egin. Zertzulatu dituztera hona mesedez. Txaula berei ere. Itomar garren guztantza lehiaketa honetan, Jose Maria Busca izu ziren 27garrenean, hain zuzen ere, lehenengo saria Jesus Mari Bebak jasoko du. Bere gustantza izan baita gure epaimaekideen botu gehien jaso dituena. Txaloa bere ere. Hartu pixkan astu tatera. Bueno, Ángel Pardo hori egokitu zaio, aurtengo afaria.